1886ko urriaren 3an, Irunen mundua aldatzeko jaio zen neskatxak, Julia Iruretagoienak, begiak ireki zituen lehenengo aldiz. Garai hartako Irungo alkate errepublikanoaren alaba zen, Leon Iruretagoiena Kaminorena. Beste umekiko hezkuntza ezberdinak jaso zuen Juliak, etorkizunean bihurtuko zen emakumea izateko ezinbestekoa izango zena. Eskolan arazoak izan zituen, noizbait ikasleren batekin, baina batez ere irakaslekin. Hauek ez zituzten Juliaren eta bere aitaren pentsamenduak onartzen, eta askotan liskarrak edukitzen zituzten. Juliak azkar ikasi zuen isili mantentzen, baina aitak asko maite zuelako etxean eziko zuela erabaki zuen. Eskolara joan beharrik ez izateko. Urtea pasa zituen horrela lau pareten artean eskutatuta, seguruago egongo zela zioten besteek. Baina Juliak ez zuen horrela pentsatzen. 18 urte bete bezain laster etxetik joan zen, bere pentsamenduak lau haizetara oihukatuz. Momentu hartatik aurrera, hainbat talde sortu ziren herri desberdinetan, baina kontu zibili behar zuela ohartu zen. Ospetsu bilakatzen hasi baitzen. Horregatik, ezkutuan hasi zen lanean. Madrilgo gobernadoreak honen berri izan zuenean, eskura zituen militar guztiak bildu zituen. Ezin baitziren besoak gurutzatuta geratu eta honela agindu zien. Julia Iruretagoiena gume atxatzen dabil, jarraitzaile ugari ditu eta taldeak sortzen ari da. Harrapatu behar duzue. Harrapatu eta nire gana ekarri. Yo también parecía cantar como un santo. Segituan militarak martxan jarri ziren eta Julia bilatu zuten Euskal Herri guztitik zehar. Ez zuten lortzen bera harrapatzea, inork ez zien laguntzen. Gehienek Juliaren alde egin zuten eta inork ez zien esan nahi non zegoen. Hortik aurrera, Juliak Euskal Herritik zehar ibiltzen jarraitu zuen, baina diskrezio gehiagorekin militarrak nahasteko eta despistatzeko. 2 urte pasaharren, Juliak bere lehengo taldea sortu zuenetik jada denek zekiten nortzen Julia Iruretagoiena. Beste inork egin ez zuena egitera ausartu zen. Gobernuaren kontra joan zen. Horrez gain, bere idealak azken momenturaino defendatu zituen. Egoera zail horiei aurre egitea lortu zuen. Ikusi zuen hori gutxienekoa zela. Bertan ezagutu baizuen etorkizunean bere senarra bihurtuko zen gizona, Tomas Meabe. Juliak bezala, gizartea aldatzeko nahia zuen Tomasek. Azkenean, Julia Frantziara ihes egin zuen errepublikanoarekin ezkondu zen. Biak batera ibili ziren, baina zoriontasunak denbora gutxi iraun zien. Zan ere, arrasaten zeundela, militarrek harrapatu eta Inglaterrara erbesteratu zituzten. Ezin zuten ezer gertatuko balitz bezala jarraitu, eta beraien semea eduki eta gero munduan zehar ibili ziren haien ideiak zabaltzen, hilabete askotan zehar. Euskaldunekin eta bere ideiak partekatzen zituzten atzerritarrekin ere hitz egiten zuen Juliak. Modu hartara ezagutu baitzuen Victoria Kent, bere lagun hoberena. Erbesteratuta egon arren, Euskal Herrian oraindik entzuten zen Juliaren ahotsa, eta ausart batzuek oinordetzan hartu zituzten bere pentsamenduak. Kostata, baina talde gehienek aurrera jarraitzea lortu zuten, beste asko bidean galdu arren. Erbesteratuta egon ondoren, Juliak eta Tomasek erabakia hartu zuten. Bazen ordua beraien herrira bueltatzeko eta beraien pentsamenduagatik borrokatzen jarraitzeko. Erbesteratuta egon ziren urteetan, gatazkak lasaitu egin zen, Espainiar fascisten pozerako eta Euskaldunen eta Republikanoen etxipenerako. Amore emateko zeudenean agertu zen Julia, argitasun izpi bat bezala eta denak martxa hartu zuen ziztu bizian. Juliak manifestazio bat antolatu zuen. Madrilgo gobernuak konturatu zenerako berandu zen. Milaka errepublikano atera ziren kaleetara beraien eskubideak eskatzera.
Borroka asko egon ziren, baina poliziek gehien nahi zutena Julia zen. Beraientzat, gobernua eta politika izorratzen baitzituen. Bat-batean, polizietako batek dei bat jaso zuen, bere nagusia. Roberto, harrapatu alduzu memoko hori? Ez nagusia, ez. Hemendik 5 minututara ez baduzu inork harrapatzen dena kalera zoazte. Jauna, uste dut ez dela etorri. Ba orduan bere ezagunetako bat atxilotu. Julia bere lagun Victoria Kentekin zegoen. Gertatutako azkondoratu zirenean, Juliak ez zuen inoiz gehiago manifestazio batean parte hartu nahi izan. Bazen garaia, hurrengoi lekukoa pasatzeko. Hori egin zuen, zurrumurru bat zabaldu zuen, bere konfiantza guztia utziz beste taldekidenean. Tomasen toki berean hil, baina mundutik desagertzeko nahiaren hartan Juliak barneko gudua bat zuen. Izan ere, zituen urteak kontuan hartuz harrapatzen bazuten kartzelean hil beharko zen. Bere semari buruan zeukan ideia kontatu zion. Seme, pentsatzen aritu naiz, eta jada badakizu urteak gehitzen joan zaizkidala. Espainiako gobernuak oraindik ere bilatzen nau, eta aurkitzen banaute urte gutxi ezarriarren kartzelan hilko naiz. Hori kontuan hartuta, Mexikora bidaiatzea pentsatu dut. Lasai, han baditut ezagun batzuk prest daudenak nirekin egoteko. Ados ama, baina emestigo jarri dizkiozun liburuekin zer ingo duzu? Ezin duzu dena pikutara bidali beste batzuengatik. Oraindik badaude pertsona zuregan konfiantza geratzen zaienak. Zu galdu duzu konfiantza hori? Ez, inoiz ez du galduko niregan dokan konfiantza hori, baina hurrengotzat bidean oztopatzen ari naizela pentsatzen du. Liburua bukatuta dago, jadanik. Nire azken nahiat badakizu zein den. Zuk liburu hori Madrilen argitaratzen euskaldunen eta errepublikanoen omenez. Ideia hori martxan jarri zen eta horrengo egunean jada Juliak itxarontzia hartuta zeukan. Semeak liburu hartu eta ezkutatua zegoen liburutegi batera eraman zuen. Hor hasiko baitzen liburuaren bidaia. I know if you were true, there's no damn way that you could fall. Ametsa Estrillatu gauean Julia Mexikora iritsi eta 5 hilabetez hil zen. Benetan maite zituen pertsona inguratuta. Hilarren ez zuten bere gorputza lurperatu, izan ere gutxi batzuk bakarrik. Zekiten zein zen Juliaren benetako azken nahia. Tomasekin Euskal Herrian lurperatzea. Gaur egun azten joan den emakumea da. Euskal Herriagatik eta giza eskubiengatik egin duen ezkutatua egongo balitz bezala. Bere jaioterria batez ere. Hau izan da Julia Iruretagoienaren historia. Munduko hainbat lekutan egon ondoren. Jaiotzen ikusi zuen lurraldera bueltatu zen aktivistarena. Orain hemen gaudela Bide guru